askotan entzuten da, sub-21 partidua, sub-17 txapelketa, bai, baina badago beste partidu klase bat, 60+. 60+ ez da futbol zelaietan jokatzen, ez da atletismo pistetan ere, etxe guztietan jokatzen da. Kaixo lagunak, eguerdion, eta Nora Sagasazu, ongi etorri, zer moduz? Ba, oso ondo. Dena ongi? Bai, primeran. Zure aurpegia ezagun nahi, tezaite, Bueno, bai? izan daiteke, baina, bueno, nik telebistan egin nolako lana, baina duela urte asko, ados. En el Pleistoceno. Baina gaur beste gauza batekin etorri zea, ez da? Bai, hori da. 60+, ez da kirol bat, ez da? Ez da kirol bat, izan daiteke, 60 urtekin oraindik jendea oso ondo dago, Noski bai, ez. Baina, bai, guk, denda badaukagu eta bertan saltzen ditugu, adineko pertsonentzat produktuak. Bueno, beraien bizitza hobeago egiteko. 60 behar bada ez da adinik egokiena, nik 60 jarri nuenean, 30 nituen eta irutu zitzaidan hortxe zegoela. Baina orain ja, hor gertu nago, eta egia esan jendea asko bizi da eta ondo bizi da. Bai, baina bueno, batzuk 50 igual alko du egun, ez da? Baita. Segun nola ibili gean, ez da? Baita. Bueno, eta zukalden zemuz moldatze zea? Bueno, ez naiz gaizki moldatzen. A ber, ez naiz horrela oso sukaldari hola oso gauza bitxiak egiten dituena, baina bueno, egunerokotasunean moldatzen naiz. Oso guraso sukaldari onak eduki ditut. Eta orduan beraiek erakutsi digute. Horrei heldu eta sasoia hortik handatorre bai, ez da? Baitare. Bete bitxikeri egun berezitan bai, baina egunero jateko fundamentuekin jandean, ez da? Bai, egunerokoan ondo. Bueno, gaur ingoitugu arandoi batzuk, saltxa berezi batekin, ondo krematua, eta gero kuskus bat hola ondo aberastua, eta aldi berian 60+ ikasiko dugu zertan. Bueno, primeran. Adi lagunak, saio paregabea datorreta. Bueno, lagunak eta Nora, garatuko izuet pausuz pausu, nondik nebebiliko gean, errez eta hoiteko garaien. Esan dizuten bezala, arandoia prestatuko ditugu, ikuste zuen bezala, hemen dazkat ja, arandoiak, mollejak, mollejak. Hauek. Ze kuriosak, inoiz ez nitu horrela ikusi. Ez, beti ze, gixauta saltzan edo... Bai, segurunik bai. Gero la ikusiko ditugu. Vale. Bueno, hau ia egosita daude, garbituta daude, eta ingo dituguna da, gehitu saltxara, baina lehendabizingo duguna da, tipulinak goxatu gurinetan. Behin goxatuta daudenean, barrengorri botako ditugu. Barrengorrik ja ondo erregozita daudenean, bertara botako dugu ziape pixkat, moituko dugu, ardo zurila, brandila, eta hoi murrizten danean, botako dugu esne gaina. Hor bitarten, ingo deuna da arandoiak, hasieran markatuko ditugu oliotan, atea eta gero bukaeran puxketetan bertara sartuko ditugu. Eta hoi ondo gixauta daunean, preste ongoa, kuskusan ondon jartzeko. Kuskusa ingo deuna da, tipula, bai armendrolak, hoi ingo ditugu pixka goxatu sartaian, eta gero ingo deuna da, saldakin hidratatu kuskusa. Ingo deuna da, behin goxatu ditugunean, bai tipulina, armendola, enpaxak, komino pixkatekin, nahaztuko dugu kuskusakin, eta limoi pixkatekin aberaztuko dugu, gatzan puntua jarri, eta plateraratu ingo dugu. Ados? Primeran. Bueno, eta hau esan da, martxan jarri behar geha. Ningotena da behitu, tipulina hau goxatzen jarri gurinetan, eta beste alde tipulina hori bai goxatzen jarriko dugu. Bale? Orduan, hau zu txikitu, eta nahi bestia. Bai? Ados? Bai. Zigor zaude? Bai, noski baietz. Esan dezu gaina, txiko zu galdeite zula eta tipulina, errez, dominatuko zu. Alde batetik hoi, eta bestetik, beste lapiko jarriko dugu. Bale, gero kuskusa 10 minutuan hidratatzea. Orduan, gero berotuko dugu salda, gainia bota, eta beha hidratatuko da. Ni hasi naiz, Bai, ekin. Eta aldi beria mingaina eman berdi hau hemen, Laua nahi eta mingaina nahi. Nora, kontatu, bueno, Donostin bertan dakazu, ez da? 60+. Antiguoko auzoan. Antiguoko auzoa, bale. Bai. Eta, zer da zehazki, bueno, esan dezun bezala, adinan aurreagoa zenean, gauzak bihar ditugu erosoago bizitzeko, ze topatuko dauden dan? Bueno, denetarik, egia esan, adineko jendeak, bueno,
gauz asko behar ditu. Eta gauz asko ez ditu ezagutzen existitzen direnik. Eta orduan gure helburua batez ere dendan da hori. Norbait etortzen bali mazegu behar berezi batekin, guk erakusten diogu, ze gauza dauden. Egiten duguna da lan nahiko pertsonalizatua. Hau da, beharraren arabera, erantzuna ematen diogu bezeroari. Eta nik uste hori dala gure punturik garrantzitsuena. Beharrena, baina dibidez, hor ikusiet, behitu, hirugarren hankakarri ez ez da, bastot ja. Bai, hirugarren hanka. Baina, zer biharrekin juten da gehiena bertara jendia? Zer da ez dakiena eta askotan, ze ondo eta zenbat aurrezten dion, hobetzen duen bere bizimodua? Badakizu ze gertatzen den, bakoitzaren beharrak desberdinak direla. Orduan, etortze zaizu norbait eta esate izu, begira, nere ama oheratuta dago edo aldaka puskatu du eta ez daki zer dagoen horretarako. Ze aukerak ditut, orduan, guk, gure esperientzian oinarrituta, aholkularitza ematen diogu, ezta? Eta esate izut hori da gure punturik garrantzitsuena. Ze, zuri ondo, jungo zaizu zeo zer, baina beste bati beste zeo zer jungo zai ondo. Orduan, egiten duguna da, asko galdetu, zer daukan, zenbat urte ditun, esate izut, oso pertsonalizatua. Eta aztertu pertsona eta bere biharrak, eta nun bizidan, nola bizidan, bakarri bizidan, edo... Karo, egoerak erabat desberdinak dira bakoitzean, eta mila egoera desberdin daude, eta eta hortzen gabiltza, zenbat urte? 2000, ia 25 urte. 25 urte, bertan. 25 urte, bai, hola tonto hasi ginen. Eta esaten desuna, adibidez, jendia juten da, aldaka puskauta, baina gauza simplekin da, benetan baliagarriak dian gauzak, ze gauzakin juten dia jendea gehienena? Makuilu bat erostea, eta klaro, adibidez, gero erakutsiko dizuete, baina bastoien bat, eta ez da erostea bakarrik, askotan ez dakigu eramaten, nola eraman behar den, hau da zen neurrira eraman behar den, ez da erostea bakarrik. Esate dizut, gure kasuan oso garrantzitsua da nola erabili eta zein kasutan, eta batzutan etortzen dira ideia batekin, eta gero beste batekin ateratzen dira, ze ikusten duzu, ez dala posible, nahi duten hori, eta beste edo zer gauza behar dutela. Igual makulio baten bila umeru, eta taka-taka bat hobeto torko zaio. Hori da. Ze adineko jendeari kuriosoa da, baina asko kostatze zaio pauso konkretu batzuk ematea. Hau da, demagun makuilu batekin ibiltzen diala, baina momentu batean makuiluak ez dio estabilitate nahiko ematen. Eta behar dute zuk esaten dezuna, andadore bat. Pauso hori ematea oso zaila da. Jende zango, nola ikusiko dien, da behar buruan zer agin iten dion, ez da? Zuk argi ikusten duzu behar duela, baina beraiek ez dute horrelako argi ikusten, orduan, batzutan, familiak nahi duena da, zuk, tarteko paper hori egitea, ez da? Ze alabari ez dio kasorik egingo, baina behar bada zuri, dendan, hori da, egingo dizu kaso, ez? Eta gare dortzen dira hori, igual, 87 urtekin, eta esate izute ez, andadore bat, ezkenik ez dut behar, hori zarra izaten naizenean, 87 urtekin, Ai, no. Oin ere zenbiak bai esateit. Nei zenbiak da ela urte zizkanta. Ni txikin janitzanian... Hori da. Adineko pertsonei berdin gertatze zaie. Osea, 87 urtekin andadore bat, ez? Iritxeko zain momentua. Igual bai, eunekin. Eta geho, esatezuna, segun zertako behar dun, o zertateatzea etxetikan, o erosketak itea jutezea, o huelta txiki bat ematea, segun zertako nahi desun, gauza bat o beste bat, ez da, erosoa. Gauza da etxean ez geratzea. Osea, badaude 1000 artikulu eta 1000 aparatu, adineko pertsona bat, autonomoa izateko eta etxean ez gelditzeko. Hori da importante. Claro, garrantzitsuena esatezuna, eza? Askotan, ez gaudelako eroso, o ez gehateatzen, etxin gelditze geha, eta horre gaina atzea pausoak itetu, eta geho eta pereza gehiago, eta geho eta ez basaude eroso, ez tezuna jatea, eta azkenian trakesten jutezea, ez da? Bai, ez basea kalera ateratzen, ez daukazu erlaziorik beste pertsonekin, oso garrantzitsua dela adin batean ere, erlazionatzea, izkete egitea, eguneratuta egotea, eta hori etxean baldin bazaude egun osoan, ez da lortzen. Orduan oso garrantzitsua da kalera ateratzea, naiz eta 20 urte uki edo 80. Dudik, gabe. Eta gauza hori guztiak, handazka zuten dan eskuragarri edo katalogok edo nola moldatzen zea? Dendan, oso denda ederra daukagu eta bertan dauzkagu, gailu pila bat.
hori, gero ja, konkretuki zerbait berezia nahi izan ezkero, gure probedorek egun batetik bestera bidaltzen dizkigute gauzak, orduan, bueno, eskatu daiteke, nahi dutena, eta hurrengo gunean, normalean eukitzen dugu, ja. Eta gauza ez izaten diak egin bat, kalen atatzeko gero etxen ibiltzeko, bai, pentsatzen ez da, edo dutxa bat hartzeko bakarrikan, edo... Hori da. Oetik esan desuna, oetik errexo altzatzeko, edo... Dutxarako erreformak ere egiten ditugu, bainera kendu, dutxa jarriz, bitu. Bai, koskai gabe, etxe baten... Ertxirriz balatzeko, ez da? Bai, etxe baten, bi estantziola oso konfliktiboak daude. Bat da, komuna. Bai. Ze komunean izaten dira... Ezetasunak, buztita, ez da? Bai, eta komunean izaten dira istripurik gehienak etxe barrun. Eta beste estantziola, garrantzitsu bat ere, logela da. Logelan oe artikulatu bat egon behar du, espazio egon behar du, argi orientatibo bat gauean esnatzen baldin badira, gauza guzti horiek. Hori adibidez, hori da, txikilla dien enumek, lehen horretzo den, hainbeste gauzak, baina lehen hori da, igual entxufetan biatzak esartzeko katxarrito gartzen dira, izkinakin burugin ez emateko gauza gartzen dira, antzeko gauza, baina helduentzako, ez da? Joseba, eski azkenean, bai, sartzaroa bere... Umeak eta sartzaroak badaukan nolabaiteko, erlazioa. Azkenean, nolabaiteko ume bihurtzen gea, baina, klaro, beste behar batzukin, baina azkenean ezke da jaio eta gero bagoaz berriz ere kurba berak egiten du, ezta? Eta hor, jaiotza eta eriotza hor daude, Bai. Zorionez, zoritxarre ez dakit. Baina bai da egiak gero eta, a ber... Astean dana bukatutea. Positiboak izateagatik gero eta gehiago bizigea, eta esate izut, eta guk ditugun produktu guzti horiek laguntzen dute, nolabaiteko, bizitza duina izatea, ezta? Bikain. Earki goaz, Tipula txikitu ditugu primeran, Mentxe, Ezein hobe. Nik ez dakit gehiago edo gutxiago, horregotako dugu. Bai. Nik hemen hau gurinitan goxatuko deu, hori hor goxatuko deu, eta bertan gero armendolak eta gainuntzeko botako ditugu. Hemen hau ere xigortu ditut, gero txikitu eta bertara botatzeko, eta bitarten ingo duna erreportai bat ikustea jungo gea. Ados? Primeran, venga. Albert jatetxea jungo gea, eta handena oso goxua itegu. Kusiko zu ze gauza errein diguan. Saiatuko gea, behar gaineitia. Guazen bertara. Kaixo Joseba, ni Patxile Jardin nahi. Gaur Eibarren gaude, Albert Tabernan. Nahi dugu erakustea. Etorri gurekin bardura. Albert Taberna zabaldu zen gutxikora bera 1991 batean, hau da, orain dela 45 urte, eta lehenengo jabeak izan ziren Nikolas eta Obdulia, eta zeukaten bi seme alaba, Albert, horregatik da Tabernaren izena, Albert, eta Marimar. Bere plater bereziena zen La Joya, eta etortzen zen jente pila bat beste herritik ere bai jatera. Gure familiaren ospakizuna hementxe egiten du beti. Urte betetzeak, daukagunean zeo zer ospatzeko, hementxe egiten du, ze tratatzen gaitu beti oso ondo, eta janaria dau primerakoa. Janaria aldetikan arraina jartzen du, oso ona, eta txuletak ederrak. Pintxo aldetik ere bai, ostegunetan pintxopote egiten du, eta jente pila bat etortzen da ona. Gainera, pintxoak ederra dira, esate baterako fritoak, arrautza, maionesarekin, tortilla, patata, txistorra, belarriak, daneti daukate. Eta jente asko etortzen dira zona, zeren kokatuta dao, leku zoragarri baten. Bai partiduak eta daukagunean hemen Eibarren, eta futbol zelaia ondo-ondoan dau, eta etortzen diaz, bai taldeka, eta esatetzu, lagileak ere bai, asko etortzen diaz ona. Eta kitirekin, orain, prestatuko dugu errezeta berezi bat. Orain kitirekin gaude, hemen, errezeta egiteko, eta gaur jarriko du errezeta bezala, txerri eskutxoak, bakaioarekin, bizkai erara. Lehenengo egingo dugu eskutxoak garbitzu ondo, eta gero ur berotan jarri egosten pare bat ordutan.
eskutiak egoztuta daozenean, lagako dugu osten. Eta biun daozenean, zatitu ingo dugu eta erreserbatu ingo dugu platertxo batean. Bueno, bera oso innovadorea da, orduan gustatzen zaio beti probatzea eta hori. Eta orduan beti jartzen du, bai belarriak, bueno, kasu honetan eskutxoak, gasixarekin, beste motako janariarekin. Eta hartu du, bakailaua horretarako inzuen aproba, eta jendeari pila bak gustabako, eta orduan ja jarri du menu bezala plater hau. Urrengoa izango da tipula gorria, julianea zatitu eta potxatu. Eta gero, hartuko dugu tomatea, batzuria, eta azkeni, botako dugu pipartxo horizeroa. 5 minutu lagako dugu egiten, eta urrengoa izango da fumeta bota eta ogia botatzea loditzeko. Ogiari deitzen diogu pistola, zeran forma, pistola antzerakoa da. Eta ibarren asko jaten dugu, ze ogi honekin beraka sopak eta egiten dugu. Guztia dakagunean egin da, 15 minutu itxaron beharko dugu, eta urrengo pausua izango da birrintzea. Txerrian kagetzen dugu ja saltzara, eta pare bat minutu itxaron beharko dugu. Urrengoa izango da, bakaioa markatzea, alde batetik eta bestea, eta gero laban sartu beste 5 minututxo bat. Bakarrik puntua lortzeko. Errezeta hau ondo irtetzeko, kitik esaten duen bezala, behar da denbora, eta gero egiten duzuna, beti bihotze zero amorez egitea, ez? Eta, bueno, horre beti ondo irtetzen da. Urrengo pausua izango da montaia. Horretarako jarriko dugu oinarriak, txerri hankatxoak, platerdean, eta gainetik ipiniko dugu bakailaua. Perrejila, gainetik botatzea, eta hori izango da azken montaia. Bene, Joseba, espero dugu gaurko errezeta gustoko izatea, eta, bueno, badakizue hemen Eibarren gaude, Albert Tabernan. Agur! Aupa, bikote, eharrein duena, Txerrian kabaliek ero gaian bakailioekin, bueno, nola etzegu gustatuko hori. Mari Montego, nola izaten hori. Mari Montaña, baina eundakua, fundamentoekin, dana goxua. Besarka da hondi bat, eskerrik asko, eta jarraitu hola, betiko zugaldaritza egiten, da hola, ikutu berezikin. Gugurian jarraituko dugu, hemen tipulina martxan dazkau, hemen txe, inbiareten ani guain barrengorri bota, bueno, kasu hontan, portobeldoa, bakizu hauek txampina jabezela diela barrengorrik, bakarrikan, Zer diferentzi daukate? Familiko dira, haue morenua eta bestia txuitak, baina oso antzekoak dira. Eta ingoitutena da txikitu eta bertara bota. Eta zuk ingoituzuna, behitu, hemen dazka barmendolak, bertan sartuko ditugulare bai pixkat goxatzea, eta ingoituzuna da pixkat labanakin, golpe, bueno, aldezu golpetxo bat eman, bestela, hola, moztu, hola, puxketetan. Xeetu pixkat, oitan. Bueno, ingotena da salda berotzen jarri, gero kuskutxa hidratatzen jartzeko. Zakit hemen justu xamarri izangoan, bueno, igual sartuko zaitor, Ingotena da berotu, eta bertara bota. Eta, kontatu behar dugu zure bai aldi berian, sare sozialetan. Arrakazta tope, hor bertan jendeek ze konsulta asko egite du, edo... Bai, egia da, bueno, sare sozialetakoa izan da deskubrimendu bat, Ni hasi nintzen, hain dela urte batzu sare sozialetan hor saltxeatzen, baina nik bakarrik egiten nuen, eta, bueno, azkenean badakizu, 1000 gauzetara ezin geha egon. Eta duela gutxi esan nun, berriz ere, hartu behar diotaria sare sozialei, eta baina norbaitekin egingo dut. Eta, bueno, duela 4 bat hilabete, hasi ginen, eta hasieran 200 jarraitzaile geneuzkan, eta gaur egun 10.000 baino gehiago ditugu. Jope, osarkizton goraka da. Bai, ez dakit zertan dagoen gure arrakasta, baina bueno. Ze gauza txintxilik atzaituzu? Ose jartzen dezu batez ere, aholkuak ematen ditut. Aholkuak eta produktuak erakusten ditut. Lehen komentatu dizut, jende asko ez ditu ezagutzen merkatuan dauden produktu guztik, behar asko daude eta produktu asko daude. Eta orduan, bueno, saiatzen naiz, produktu berri horiek edo neri behintzat gustatzen zaizkidan produktu horiek eta pentsatzen dudana erabiliko dituzten produktuak izango direla, horiek ateratzen ditut. Baliagarriak izango diana eta jendeak, eta zein dia produktu horiek adibidez ez deuna ezautzen hainbeste eta hola, simplek diana, merke diana eta jendeantzako oso ondo juten dana?
Bitu kontatuko dizut kasu bat. Aste santuan, produktu bat atera nun, orinal portatil bat. Bai. Entzun, Ze honek... Baina orinala beti izan da portatila, Ez, baina hau da oso orinal berezia, pentsatuta dago batez ere, gurpildun aulkietan dauden zinduek, nolabait, txixagurea sartzen baldin bazaie, eta egokitutako kumuna ez baldin badago libre, edo okupatuta dago kumun normala, ez da iristen. Eta orduan, orinal hauek dira olako tubotxo batzuk, ateratzen zaie horrelako bolsatxo bat gero gorde egiten dira, eta olako tamainua dute bakarrik, eta orduan boltsatxo batetan edo eraman daiteke. Ja, ez dezulak betiko katillo ondio eraman behar, ez. Orinal, gure Aiton Amonen orinal aurra hoi aspitan eukitzen zuten hoi, ez. Eta orduan, gure Instagramen jarri nun, edo egin nun bideo bat, eta grazia egiteagatik esan nun, benidorrea doazen guztiek, hau eraman behar dezu ez, txofrak ez baldin badu gelditzen, txixa egin autobusen. Bueno... Ez dakizue... Autobus gidaria posi jarri. Komentarioak dira oso onak, Gero oso jende ingeniosoa dago, Ze batek esaten zian, eta ze saltzen dezu orinala eta bionboa ere, ez da? Inorrek ez ikusteko. Eta izan zan oso... Gonakin jumbiar da, ez da? Oso publikazio ikusita, esaten ziaten, zea. Eta galtzakin nola egingo deu txixa? Bueno, baina... Horrelako gauzak ere bisitasuna ematen dute, ez da? Dudi gabe. Humore pixkat. Eta, geho adibidez, ze gauza gehiago. Dana dia gauzak erabilgarriak, dana dia, ez dakit, geho ere bai, ez dakit, entretenitzeko, beti bakizu, bakarrikan da, entretenigarria gauza ere bai, jendea eta lasaioteko, geho gauza dia... Entretenigarriak ez daude horrela gauza asko. Esan nahi dezu igual... Noek bakit irugarren adinean, beti... aholkatzen dutela, ariketak itia... baina hori ez da ezer erosi behar hori egiteko, Ja. Ez da ezer erosi behar, Gogoratzea, guk aurrekin edo goatzen naiz bazituztela hola, karta batzuk parejak egiteko, eta bat altxatzen zenun, eta gero gogoratu behartzen non daukazun. Horrelako joku sinpleak, aurrak... Oien badituzu. Berriz ere, esan nahi dut, guk ez ditugu saltzen, baina aurrekin erabilitako memoria lantzeko edozein produktu, izan daiteke egokia adineko pertsona batentzat. Bai daukagu, gauza bat oso kuriosoa, kartetan, jolastea, egoitzetan eta gustatzen zaie, eta bingoa ere, ez da? Baina kartak heltzeko, askotan artrosia daukaten pertsonek ezin dituzte kartakola behatzekin heldu. Orduan, soporte antzeko batzuk saltzen ditugu, hor kartak gordetzen dituzte, eta orduan bakarrik heldu behar dute soportea. Eta ez dituzte hola kartadanak heldu behar eskuekin. Ona. Eta zein da adibidez produktukan salduena? Udaran adibidez, saltzen dira eskuterrak, mototxo hoiek, gurpildun zile elektrikoak, udara edo udaberria ateratzeko garaia dalako. Orduan, nabaitzen dugu hor gehiago. Eta gero, gainea guk ez saldu bakarrik alkilatu ere egiten ditugu produktu guzti hauek. Eta orduan oso garaiona da horretarako. Jendeak kalera gehiago ateratzen delako. Eta neguan, butakak, altxatzen zaitun butaka horietakoak ere asko saltzen ditugu. Komunerako aulkiak, gehigarriak, dutxarako aulkiak, horrelako gauzak ere asko saltzen ditugu. Denda txikitsua da, ondila da, ose? Ez, ondia da. Ondia da, bai, ondia da. Ondia da, eta horrek aukera ematen digu, denetarik aukitzeko. Ondo. Alda jun eta probatu, bentsat ikusi edo... Noski bai, ez, guk beti usten ditugu. Ez que guk funtzionatzen dugu, edo behintzat hori esaten digu jendeak, iazko dendak bezala. Hau da, norbait etortzen da, eta, amarentzak zapata batzuk behar ditut. Baina ez dakiz zenbakia, ama ez dago etortzeko, eramantzazkizu, 4 edo 3 pare, eta probatu. Eta horrela egiten dugu danarekin. Eta jende harritu egiten da. Usten dizkigunean produktuak etxera eramateko, gaina ordaindu gabe, esaten diogu, telefono zenbaki eman, eta balio badizu ondo, bestela etorriko zea, eta jendea gelitzen da harritutat esateko, baina benetan, utziko diazu ez diazu esertaz ezautzen. Baina... Danatorri da beti bueltan? Hori da, hori esatean indoan. Inorrek ez digu faiurik egin. Ze, ona. Bai. Ez duzu esaten erlojua utzi edo, denei utzi hemen edo... Ez erlojua, ez. Ez. Ni hemen nahi naiz, ez dakit, Oso ondo, aizea, ezin jo, Jarri diazu trabajo de... Hombre, bestela mingaina ematen da, dana zainaz bixidaz karritezu. Ondo, haure, dana barroa, gozatzen jungo bea, betu hau egiten baituzu, nahiko izango dira. Venga, oso ondo. Venga, oso ondo.
Behatza mosteko beldurra daukat, eta horretik hain naiz, Ondo, mantxe bili. Ez da gau presik handa. Eta 25 urte hauetan, asko aldatu dira tendentziak, produktu berri asko ateako zian ere, bai, pentsatzen dut, ez da? Bai. Gaina, kontutan euki, normalean, ia produktu guztik, adibidez handadoreak, eta Alemaniatik etorri direla. Bai, Ez dakit konturatuko zeinan, baina Benidorre edo junbalein bazean noiz bait, edo beste hola kostaldeko... Bai, Alemania mateguak, ez da? Aleman asko dago alakoan, edo ingles asko dago alako. Baina ez handadoreak eta pila bat erabiltzen zituzten. Hemengo jendeak ez zituen erabiltzen. Ez dakit lotxe ematen ziolako, edo ez dakit zergatik. Eta orain hasiria ja gauza hauek gehiago erabiltzen hemengo jendearekin. Baina lehen batez ere kanpotarrak ziren olako gauzak erabiltzen zituztenak. Eta berez, 3. adineko feria bat egiten da, eta Alemanian egiten da, garrantzitsuena Alemaniakoa da. Eta han eukitzen dituzte nobedade guztik. Igual, ez dakit, igual kalek eta hoeto daude, hemenek gero eta hoeto daude, gero azken espaloiak, izkinak eta bestek eta azkenian hankak ez baitu ondo altzatzen askotan arazo izaten da, ez da? Bai, Joseba, begira atzo, gizon bat etorri zitzegun, aulki bat alokatu zuena, eta inoiz etzan gurpildun aulki elektriko batean ibili, eta esan zegoen lehenengo gauza da. Ze diferente ikusten diren gauzak, eserita gurpildun aulki batean zoa zenean edo oinez. Ja, koskak, beste. Espaloiak, ze gaizki dauden, jeitxierak, igoerak, ez dago iria, edo ez daude iriak egokituta, horlako aparatu batekin ibiltzeko. Ja, tokatzen zaigunien orduan konturatzen gara, ez da? Nik esaten nuen, alkatek etorri barko lukete, hola egunen baten silla bat alokatu, eta ibili zaite zure iritik, egun osoz, eta ikusi, nola dagoen. Gio, beha ibiltzean gune hori txukunduko zuen. Bai. Bere txaspikoa, ez da? Bere txaspikoa, katxila, mat. Ai, ama. Bueno, hemen, barren gorrik, goxatzen, tipulinetan. Eta armendolak, betu, lapiko berdinakin alde bili. Bai, hemen, txukun, tipulinakin. Bueno, eta, hau, eta nola bururatu zitzaizun den dauz altzea? Benidorren ibili zinean edo... Ez, Benidorre ez dakin ez baite puna izen. Alemanian? Ez dare. Telebista, usteko ja negoenean, ze pentsatzen nun, esaten nun, nik azetaria naiz beraz, baina esaten nun. Telebista mundua, laizter agortuko zait, lan hau, eta orduan beste zeo zer bilatu behar dugu. Eta nire senarra ere kirolaria izan dela, ere, tesitura berdinean zegoen, eta esan genuen, zirikiko deu. Eta ikusi genuen hemen bazegoela behar bat, eta hortxe hasi ginen. Eta hasi, eta orduan biok zaudete burula bertan? Bai. Eta biok jarraitzen dezu, o langile gehiago dazkazu? Ez, biok bakarrik gaude. Biok zaudete? Biok bakarrik. Ona, eta gero, zuen gurasok eta zuen testatzaileak dira, o eukiko zuen hor testatzaileen bat norbait, ez da? Ja, nire gurasoak ez daude, baina bai, beti daude testatzaileak. Gure inguruan, ja, nik daukaten adinarekin, ja, baditugu, Kandidatu asko. Bai, Bai. Eta zatizu proposada, esa proposa? Hori da, bai. Ondo. Bai. Beitu hemen, ardua bota deu, siapiare bai, hau itxura errartzen nahi da, brandila botako deu, bale, venga, hau dena. Eta utziko dugu murrizten, eta gero botako dugu esne gaina, eta bukaeran ja arandoiak goxatzeko. Bueno, eta bitartean jungo gea, Amaian gana, Amai estudioa. Eta ikusiko zu, Amaia beti aholku mordoa temate izkigu, etxeko gauzak eta txukun eukitzeko, eta gaur dator, helduentzako nola txukundu eta nola kudeatu behaien sukaldiak. Bitu ze ondo. Guazen ikastea. Eguardion Joseba, Amaia naiz, Amai estudiotiken hemen askoietiken barnei zinatzai izautzen auzteia, eta gaurko hontan itzengo deu, helduentzako sukalde ergonomikoei buruz. Urtietan aurre haite duen bezala gure etxike egokitzen jun berdu, gure egoera berri hoxeta. Eta sukaldiek, askoz gexo, zehatzeni sukaldie da laneko toki bat, ez? Orduan, sukaldien diseinu egokitu berdeu, aldeula eroso izeteko, arriskuk ez eukitzeko sukaldien, eta, gure egunerokotasune errezteko diseinu horrek. Lehengo aholku bezala, kontuten izango duguna da, aldeula behintzet, dana behien almazenauko dugu. Goiko almazenamentuk ez dira ibiliko. Beti pixuek goitik bera arriskutzu geratzea. Eta ia zaiauko gea
goien ez zeukitzen egunero ibiltzitun gauzek behintzat. Beko zatiek diseinatzeako orduan, beti atien partez kajoieta jungo gea. Hola, almazenauta dauke deun dana, kanpoa ertengo zaku eta askoz eskuragar xeukiko deu. Eta gaina, intentauko deuna da pixu dauke ben gauzek goikaldin jartzie. Behien pixo gutxi dauke benak, eta geixena ibiltzitunak eta pixotzu du gauzek goxen. Zeatiken, bera makurtu inberna izerako. Orduan, zaiauko gaba makurtzoiek alda dutxine izetie beko zatireko. Eta pixuek gaina makurtzen hartze baldin bat, gestu ez da honena gure bizkerrantzako. Horratiken, zaiauko gana da goitiken hartzie pixodun gauzek. Elektrogailuek nun jarri diseinatzeakune bai, kontuteneko du alturie. Labieta jarri berrin altzarin azpixen, zaiauko ga labiek eta alturen jartzen. Hola, garbitzeko asko zerrezuko dugu. Eta gero baitare kontuten euki guk hemen zartziteula, kristelezko ontzixetan, jatekue, beteta, eta hori ateatzako ordun inberdeun gestue makurtu eta betiken hartu berrin, beti asko zerozuo izengoa hartzie hemen etxiken. Hala ez dauko dugu makurtu berriken eta ez gea bizkerra fortzatzen nahi. Tokixe baldin mauko dugu beste aukera bat da, kasu hontan labia izengoa, baino jartzie lababagia zabaitare altura hontan. Era horta askoz gutxo makurtu berko dugu eta lababagia zan horadan zarri irabiltze dugun gauz baldin bintzet, alturan jarrizkeo, platerak eta pixua hartu leike benez, askoz erozuo ingozaku. Eta kontuten hartuko dugu baitare mikroondazan alturie. Mikroondazine batzutan, hauze pixke pixotzu zartzikeu. Orduan, garrantzitsu izangoa beti, gure begibizten, behintzet, eukitzie platera barrun dauke deuna. Behitu adibidez. Hemen plater bat zartze baldin badeu, ni platerein barrun da ona ondo ikusia etxetra. Porque bestela, eroitzeko, arriskue dao eta zerbait gertatzeko. Segurtasune oso garrantzitsu izangoa. Eta horren, alkarrekin estropozitzeko, kasu hontan, zabalerak haunditu ingo dugu. Pasuen, 80 izen berrin, 120, 110 inguruen lagako dugu. Hola, alkarrekin estropozitzeko aukera gutxuko dugu. Lurre oso garrantzitsu izangoa, ez irrizteiteko. Eta lurre aldeula denborazun izetie berdine. Ez zeotie lurra aldeaketek, behintzatez eukitzie koskaik lurrien zier. Ez eroitzeko. Arriskuk ekiteko argiztapena oso garrantzitsu izangoa. Orduan, bai iku berdeula da, zukaldeko entzimera danak ondo argiztauta eta itzeliken ez eukitzi. Hau da, argixe ez da xela etorri gure atzetiken. Argixe eroi da xela entzimera gainien, ikusteko ondo zertan nahian. Eta kajoi barrueke bai, ondo ikusteko, gomendatzei ustez baitarek kajoi barrutako argiztapena. Eta azkena holku bezala, zukaldiei helduleku onak jartzie. Horrek lortuko una zukaldie erozuo izetie. Bueno, Joseba, gaur kontan berriz ikusi deu, nola zukalde baten, diseinu poli baten aparte, funtzionaltasune eta segurtasune oso garrantzitsuek dizen. Urrena berriz hemen ongo gea, Amai Estudion aholku gexokin. Eskerrik asko eta urren arte! Aupa, Amaia, eta eskerrik asko. Egia esan, zurekin beti ikasten gaude, eta egia esan desun bezala. Umetxako jarri bertan bezala, helduentzako ere bai, eta ze garrantzitsua hori ez txirriz balatzia, golpek eta edade horiekin txarrak izatea. Etxean izaten dire iztripuri gehienak, osake, etxeko gauzakin kontuz, dana ondo egokituta. Gu beti esaten dugu etxen da, ume eroitzean ean, da ume eroitzea lurra, eta kontuz, da. Ume eroitzen ez da. Bai, umea berehala altxatzen da, baina. Eta golpe batekin aurre ingo, baina helduak eroitzea ganean ez da. Oia edadetuak. Aldakaba puskatu daiteke, aberia ederra izan daiteke. Bai. Bueno, hemen, jarraitzeko, bitu hemen, hau ja txuraraga eta entxalada bat botatzeko gainetik. Ingo duguna da, pasatxoak ere bai botako ditugu. Eta osoikan bota berren, lehen honole oso fin ikusi zuten mosten, oie, ire golpetxo bat eman, bale? La reina del cuchillo. Hemen, bitu hau ja nola murriztu dan, ingo duguna da, esne gaina bota, dana ez detuzte, hola, txorrota ehar bat, eta hori ere murrizten utziko dugu. Hola jarriko dugu, bale? A ber, gatza pixak ere bai botako jot. Eta guain, arandoiak moztuko ditut, molie jatxo hauek.
Vale. Bueno, eta golpe horiek eta txirriz balak eta horiek eta zaizteko ze gauza ekidin berdia. Bueno, etxean kendu beharreko lehenengo gauza, badakizu zer dan? Zer? Alfombra. Alfombra, ja. Alfombra kendu egin behar dira adineko pertsonak baldin badaude etxe Bai, horretan. zatik koska bada azkenian, ez da? Oso politak dira alfombrak, baina momentu baten... Bai, eta goxotasuna ematen dute, baina... Bai, baina polita izatearena bigarren plano bateta, pasatzen da edo hirugarren batetara. Dudi gabe. Bai, orduan, alfombra kendu, eta gero, ostakulu izan daitezken edozein mueble ere. Batzutan etxean, bakizu gertatzen den, etxeetan, azkenean, gauzak akumulatzen joaten gara urteetan zehar, eta gauza askok ez daukate inolako fundamenturik eta... Baina, zikina hartzeu, emateu gustatzen zaigula hautzak entzia, ez dakize, eta zenean, bai... Bai, adineko pertsona baten etxen, zenbat eta gauza gutxiago, hobeto. Ordun, eta... Neriare, bai, nire hortako oso praktikoan ez, eta... Bai, eske praktikoak izan azkenean, behar. bigarren euskuko tendak badaude, eta lekutan, da venga, kendu gainetikan, hola unei eman, ez da? Bai, sakabo, pena ematen die. Ze adineko jendeak badauka horre bere oroitzapenak dira, azkenean, ez da? Eta sentimental bat ere ukitzen dute ez, baina, bueno, sakabo, listo. Kendu behar dira, eta ez dago besteik. Ondo. Bueno, hemen, gauza hauek. Zego zua dian moia jatxoak, asko guztaz eskinei. Badakizunek ez ditutela inoiz probatu? Benetan? Benetan. Nazu golaxe bat pusketa bat probatu du? Vale, hor sartuta igual bai. Hor sartuta daudenek, nahi dezuna, Egozita daude, ja. Ja, bueno, gero, bukatzen dituzunean hor barrun sartuta, horrek kriston pinta dauka saltza horrek. Hau adibidez batzui pixkatekin nola, tapejilakin nola salteu eta rak, bo. Hori bai, egozita on berdu, esatikan bestelako hor xamorrak dira. Zigur nago goxuak izango direla, Oso goxuak dira. Baina, bai, badaude gauza batzuk, ez da? Atzere ematen digutena, eta gero ez ditugulako probatu, barrukiak eta olakuak, ez da? Bai, hori da. Nik hori beti esate, jendiak barrukiak eta ez zaizkio gustatzen da gehiago, bai, gelatina duen gauza, leheno hankak ikusitun bezala ze gauza goxuak eta hori bai, gero txutxeiden da gelatina dana gehozi, pika guztik eta hori pana barroa. Hori da. Gaina, holako gauzak erosteko, ez da erreixe izaten, ez da? Barrukik erosteko. Hoen geota gutxio daude. Eta arategitan da pena emateu, zatikan guain ja, askotan enkargatu inbiar zaie, zatikan behaiek kendu iteituzte, zatikan vitrinan jarri ezkeo, inorrek ez du erosten. Ja. Jendiak ez du erosten, ez da arraia garbitu berbada, o prejitu berbada usaila guzteulako. Edo barruki, pixka gixatu, goxatu inbiar dialako. Eta jendia ja nahi du xerra bat vuelta eta vuelta, o petxuga, eta... Ja. Ja, jendia ikostatzea zaio, eta alita batzu prejitzi etxian. Bai, gure semek ez dakiz jango duten. Bai. Bai, ez dakit. Hau botako detorrea, Joseba? Bai, bota horrean, oso ondo. Eta horrek gio bakarrika mota berdio komino pixkat, dena tantzatu, eta gero bola hundio batean jarrikoet, gio nasketa ondo iteko kuskusana, hemen. Hau, nahiko zango, bai, hemen sartuko zaigo. Oso ondo. Adibidez, horrek arrezu makillak berezitasunik baldaka. Nik usten dut dakala puntxa laukilla. Bai, bitu. Erakutsiko dizut. Hobeto jartzeko igual, ez da? Begira. Bai, erakutsi. Bai dauka berezitasuna zukik ondo ikusi dezu. Takoa edo azpikaldekoa dauka handiagoa, goma da, ez irristarik egiteko. Eta gero, base zabalonek ematen digu estabilidadea handiagoa. Eta gero, begira, hau regulableak dira altuera. Neurrira jartzeko, jartzen dira neurrira. Orduan, ez da bakarrik bastoi batera matea, klaro, neurria ere ondo kalkulatu behar da. Pertsona bakoitzaren altueraren arabera, orduan neurtu behar da, ze alturara jarri bastoia. Nola neurtzen da? Nola hartuko duen neurria? Zure aldaka. Trokantea badakizun ondagoen? Trokantea. Trokantea da hemen aldakan daukagun esur bat. Hemen alde honetan. Alde honetan eta bestean. Ordun, gure heltzeko enpuñadura edo deitzen den hau, jarri behar genuke gure trokantearen parean. Eta hau izango litzateke altura egokia. Gure besoa angulatuta doa, 15-20 gradutako angulazioa dauka. Sorbaldak ez dute goruntza egin behar, postura natural batean, eta hori izango litzateke egokiena. Eta hau, begira, kusi. Jendeak gaizki eramaten du. Jendeak gaizki eramaten du, eta morru bat ematen dit, kaletik noanean. Zuzentzen jute ze jendeak. Ez zuzentzen jute, baina gogo ematen dit, Eramaten dute horrela helduta. Horrela, ez da horrela. Horrela da, hemen pisu ondo jartzeko, ez da? Hori da, anatomikoa dauka forma, eta orduan hemen iaia, pixka gora gobiarko nun. Zuretzako pixkat gora gobiarko nun. Jarriko dizu zure
Gainek arri dut bat Gero ikusten ere bai helduak, eta nire bai nun leku baten, etorri zian, Northern Walk, bai, baina hori diferentea da. Ez da, ja. Modan jarri zan, eta adineko jende asko eramaten du hori, baina ez da, zemendik heltzen da, orduan ere indarra ez da. Ondo behar da gaina, ez da? Gaina teknika behar da. Claro. Batzuk eramaten dute bat bakarra, hemen irusten zaielako altua dalako, orduan zuzenagoa jungo diala. Baina azkenean eske horrela doaz, eta orduan estabilidadea ez da berdina. Eroso jun behar da, ez da? Hori da. Ondo. Ba, hortxe, izango litzateke, hori da zure altura egokia. Eta askotan hau, asko laguntza, hirugarrengo... Bai. Eta pasu mateko. Bai. Hau ze jun behar du, hanka honekin, edo hanka honekin jun behar du. A ber, zuk eskubian eukiko bazenu mina, bai, ezkerrean eraman behar da. Kontrako aldean. Eta behai lagundu. Eta lehenengo pausoa eman barko zenuke bastoiarekin. Eta zu, atzetik. Baina hau ez da orduan hanka egiteko, baizik eta justu beste aldeko laguntzeko. Hori da. Ados. Hori da. Hori gaizki baldin batezu, hori gaizki bestean. Vale. Bueno, hau gaino da, bitako balillo, ez da? Bai, hori esker eskubin erabiltzeko da. Eta gero begira, beste gauzatxo bat. Ikusi, hau. Pulseratxo hau. Ez da tontokei bat. Ja, ez eroitzeko, edo zo zartzea zenian edo... A ber, hauek beti erortzen dira lurrera. Ez dago formarik nonbait jartzeko, eta ez da dira erori. Orduan, autobusean goazela edo kartera atera behar degula, horrela, txintxilikan eramaten dugu, eroso hagoa, ez da? Eta listo, bai. Eta gero, a ber, lehen oso bastoi klasikoak zeuden, eta kolore batekoak, eta, bueno, orain ikustezu, daude mila koloretakoak, forma desberdinetakoak, oza, politia dia. Eta gero takoke bai desberdinak, egongo dira. Ez da berdina... Ez da mendira esan behar nun, baina segun ze lurretan ibili behartzean, ez da desberdin. Bastoi nordikoak daukate oso taku oso txikia, oso diametro txikikoa. Horregatik esaten izun ez direla egokienak adineko pertsonentzat. Eta hauek badaude, hau ikustezu, 4 puntetakoa dala, bai, 4 puntetakoa, gero daude borobilak zabalagoak, gero daude istuagoak. Bueno, 1000 gauza daude. Ondo. Zeu, Joana, eta... Gio, adibes, sare sozialak aipatutu dula. Bertan ikusi nahi badu dendala juteko baino leheno zurekin aholkoak eta ukitzeko, nola topatuko dugu sare sozialetan? Nola zea bertan? Ba, gure izenarekin. 60 plus. 60 plus, hola xe. Hori da. Ondo. Hori da. Eta gero, bueno, zuzeneko kontaktua daukagu. Gure WhatsAppen bitartez ere bideoak bidaltzen dizkiogu jendeari aholkuren bandai baldin badute. Bueno, guri gustatzen zaigu hori, kontaktu zuzena. Kontaktu zuzena, aurrez aurreon. Bai, guretzako hori da garrantzitsuena. Beraiek gure aurpegi ezagutzea, eta guk beraien aurpegi ere ezagutzen baldin badugu, haue. Baina eta haue. Ona, eta, denda, noizti noa irikitze zue? Ze ordutegi dakazue edo? Astelenetik ostiralera, 9:30 ordu 1:30, eta gero 5:00 8:00. Eta larun batean, 11:00 ordu 1:00. Goizean bakarrik. Vale, dendako betiko ordutegia, ez da mitiko? Bai. Vale. Nora, botanazu hor mesedez, limoian birrindura, azalakin horre gutzi zut pixkat, traka. Bai. Naztu pixkat, behitu, olio tanto bate bai botako jau Virginia, vale? Eta dena ondo naztu, ni hemen olio perexile ingoet, eta behitu, arandoiak listo dazkau, olio perexile egiten nahi naiz, eta kuskusare bai. Jo, ez usaia. Indeu, ze gauza erradan limoian nola birrindura, Bueno, nora, oso gusto ikuste izuten menerekin zukalden eta izketan. Ez egit telebista faltan botatzen dezun, igual azkenengo urratzen bat eman behar dezun edo, Faltan, bueno, etapak itxi egiten dira eta beste batzuk hasten dira. Baina asko gustatzen zitzaidan ere lana. Esateizu, nik kasetaritza ikasi nuen eta komunikazioa asko gustatzen zait. Bai, eta telebista batez ere. Holako eroso ongo dia, areak uten diana zurekin, eta? Holako eroso ongo dia. Bueno, saiatzen gea. Seguru baiet, seguru baiet. Gustatzen zaigu. Bueno, eta dendan, egunero zaudean? Egunero. Goiztarratxalde. Takio denbora hartzen dezu, ondartza juteko, mendira juteko, edo? Badago esaldi bat el que tenga tienda? Que la tienda. Ba, hoxe. Hala izatea, bai. Epa, ea rein da. Bueno, hementxe, hoi alde batetik, hau bestetik, baina denbora hartuko zu, ez da ondartza juteko, edo mendialdea, o segurtatzen zaizu. Bueno, bai. O zinemara, edo... Asteburutan kirola atope. Bai, Bai. Bueno, asteburutan eta astean zehar, baitare. Eman inbertzaio horri bai, sartzaroa ondo usteko. Hori da. Bitu hori oso garrantzitsua da, sartzarora ondo iristeko, kirola egin behar da eta batez ere indarra landu. Lodi gabe.
Ba, eskerrik asko, Nora. Eskerrik asko zuei. Eta Bueno, nik zuei frogatu ere behar bai, dut, Montxe jango dugu. Gaur egun ikusita hau xegaten geldituko gara. Hemen txebak beste platera iteko. Agur lagunak. Agur.